Sistema txertatuen ikerketa lerroa. Jarduera eremuak. Ildo honek, teknologiak garatzen ditu produktuei adimen, konektibitate, ingurunearen sentsorizazio eta fidagarritasunezko gaitasun handiagoak emateko. Siliru metodologia jabea aberasten aurrera eginda, modelak eta lengoaia anitzekin, kodearen sorkuntza automatikoarekin eta pile exekuzioa egiteko eta softwarea sortzen duten editore bisualak ere jarri dira. Siliru plataforma jabean, Atom Intel prozesagailuetan eta FPGA-etan oinarritua virtualizatzeko hainbat soluzio integratu dira, hala nola, hipervisor, IP Switch Ethernet FPGA-an integratua eta denbora errealeko middlewarea. Chip batean txertatutako sistemetan berriz, RF argailu kognitibo bat garatu da, FPGA-an autobirkonfiguragarria. Industri komunikazioei dagokienez, kable bidezko zein haririk gabeko soluzio sendoak landu dira eta M2M tipologietan sistema txertatuak eta urruneko sistemak konektatu dira modu eskalagarrian. Datuak partekatzeko teknikak ere landu dira, baita ere denbora errealean sistema banatuen arkitekturaren diseinua optimizatzeko. Aliantzak eta lankidetzak unibertsitate eta ikerketa zentroekin.